Bai, zinema gintzan diarduten profesionalek, bai, bideo gintzan diardutenek, irudien ondoa alde zaurretik diseinatutakoa erabiltzeko joera izan dute produkzioa merkatzeko. Zinema gintzan efektu hori errebelatze garaian egiten zen. Telebista aroan elektronikaren garatzearekin batera, kromakei deritzen teknika asmatu da. Kromakeia irudia geruzaka lantzeko teknika bat da. Lehenengo geruzan, gero ordezkatuko dugun ondoaren aurrean pertsonaia agertzen da. Bigarren geruzan, erakusteko aukeratu dugun ondoa agertzen da. Ondo hori, irudi finkoa edo mugimendua duen irudia izan daiteke. Grabazioa onela egiten da. Lehenengo, kolore urdin edo orlegiko ondo bat uniformeki argiztatuko dugu. Jarraian, pertsonaia kokatuko dugu ondoaren aurrean eta haren antzezpena grabatuko. Ondoan, urdina edo orlegia erabiltzen dira, bi kolore horiek direlako pertsonok azalean ez dauzkagunak. Pertsonaiak soinean ondoaren koloreko zerbait baldin badauka, kromakei efektua aplikatzerakoan desagertu egingo da. Teknika hori erruz erabiltzen da eguraldiaren berri ematen duten albistegietako ataletan. Dena dela, kromakei teknikak badu muga garbi bat. Alegia, bideokamera mugitzen badugu, pertsonaia egan doala ematen du. Ondoak ezpaitioaren mugimenduari jarraitzen. Gaur egun, konponbide elektronikoek kromakei teknika erruz garatu dute eta dekoratu virtuala sortzea ekarri dute. Dekoratu virtualak software programak dira, pertsonaia bat edo bat baino gehiago alde zaurretik diseinatutako dekoratu batean kokatzea ahalbidetzen duten programak alegia. Gainera, programa horiek bideokameraren mugimenduak eta zuma laguntzea ahalbidetzen dute. Dekoratu virtualei esker, pertsonaiak nahi dugun dekoratuan eta nahi dugun tamainako dekoratuan koka ditzakegu. Emanaldi bat edo antzezpen bat zuzenean grabatzen ari garenean, akatzen bat edo egiten badugu, ezin izango dugu arraldia errepikatu, baina trebeak izan ezkero, horiek gehienak ikuslea ohartu ere egin gabe pasa daitezke. Ikus ditzagun adibide batzuk. Pertsonaiak mugitzen direnean edo ekintzaren ardatza aldatzen denean zaila izaten da kuadro egokia aukeratzea. Normalena pertsonaiari jarraitzea edo interesgune berria enkuadratzea izaten da. Hori da logikak agintzen duena, baina nola egin? Bietako konponbide bat aukeratu behar dugu, kuadroa ireki edo itxi. Edo zein dela ik aukeratu dugun konponbidea, dela panoramika, dela zuma, poliki-poliki egin behar dugu. Aktoreak mugitzen ari diren bitartean. Horrela egin ezkero, ikuslea ez da ohartuko bideokameraren mugimenduaz, ekintzari dagokion mugimendua irudituko baitzaio. Beste pertsonaia bat kuadroan sartzen denean ere aurreko egoeraren antzekoan aurkituko gara. Zum bat atzera eta kuadroa egiteko panoramika bat izango dira konponbiderik egokienak. Pertsonaia baten ordez hainbat pertsonaia badira konponbidea berdina izango da. Zuma atzera eta panoramika. Kasu horretan ordea zenbat eta gehiago diren pertsonaiak Orduan eta azkarrago eragin beharko diegu zumari eta panoramikari. Hau da, bideokameraren mugimenduak ekintzaren erritmoarekin batera egin behar dira, inoiz ez motelago. Pertsonaia bat bakarrik geratzen denean, zumari aurrera eragingo diogu eta panoramika batez kuadroa egingo. Pertsonaia talde bat bada gelditzen dena, konponbidea aurrekoaren berdina da. zuzeneko emanaldi bat grabatzen ari garela fokatze puntua galtzen badugu, irudia nahasia agertuko da. Beraz, ahalik eta azkarren fokatzea komeni da.